Arrapasank Bilboko gazteen doaiak topatu eta taula gainean erakutsi nahi dituen ekimena martxan dago jada. Lehenengo kastinak aspaldi egin ziren eta lehenengo froga horietan aukeratutako taldeek asteak daramatzaten saioetan. Eta orain apirilean egingo den gal handian parte hartuko duten taldeak aukeratzeko garaia heldu da. Esan bezala taldeek asteak daramatzaten saiatzen, baina bide horretan ez dira bakarrik egon, Galder, Aiora eta Jokinen laguntza eta aholkuak izan dituztelako. Ez da erresa izan, aukeraketa hau egitea, baina ondino badago leku gehiago finalean, beraz. Niretzat esperientzia berria izan da eta oso polita. Aurreko kastinan egon ginen eta ez genituen ezagutzen, eta orduan izan zen balorazioak ematea eta ikustea gainera badin horrekin zelako espektakuloak egin ditzaketen ala ez, eta hori baloratu eta zaila zen. Gero gainera hori egon gara talde batzuekin lanean, eta ja orain ikustea eta ezagutzea eta jakitea bebai umea direla, eta ondino lotxa eta hori eurekin dagoela, vamos, eta normala dela. Baina niretzat oso esperientzia polita izan da. Eta ikustea jendea ari dela dantzan eta kantan, eta oso esperientzia polita. Bai, nik uste politena izan dela, hemen eskenatokean ikusten duguna polita da, baina politena izan da eurekaz lan egitea, ezta? Eta era umeak nik ez nuke zango gazteak, ezta? Eurek entzuten batzue. Bueno, eta ze freskotasuna duten, ez? Eta ze gogo eta ze energia, ez? Eta hori haiekin konpartitzea oso polita da, ez? Lan asko egin dugu eta oso posi gaude. Bi aste egon gara Galderrekin. Izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez du zure doinua, jakin inorez bezala, maite izan zaitu dara. Nik uste gainera oso ondo dagoela talde lana bultzatzen delako. Bueno, batzuk ego direla eure bakarrik ez dena tokira, eta hori baloratu egin behar da, eta gero talde lana bai, nik entzaiotan ikusita eta hori oso importantea iruditzen zait, eta interesgarria, azken finean taldean lan egitearena zaila da, eta eguneko kontu bet. Ba, eta Jokinek dinon agia da, ez? Gazteen artean sormena bultzatzea hori itzela da. Ez daitezen egon, ez? Zakit, edo nun botata edo, bebai hori ondo dauela, baina gure sormen mundutik gatoz, ez orduan, hori edatzea edo zabaltzea, ez, goza, da. Olatu ziprestin artean, dantza bat, dantza estilo asko elkartuz, eta azkenean historia da apur bat serio gaudela eta gero ja jai batera sartzen gara eta guztiak oso ondo pasatzen dugula. Gazteak dantzan eta abesten ikusi ditugu taula gainean, publikoa aurrean izan dutela lotxa alde batera utzita. Bueno, lotxati zera, lotxatiaren irudia nik uste dut gero eta bazter batean geratzen ari da, ezta? Denok disfrutatzen dugu pilo bat kontzertuetan, ikuskizunetan, antzerkietan, dantzaldietan. Nik uste dut gero eta irekiagoak garela baita ere, ez daiteke kulturalki ere gero eta zabalagoak garela. Bai, eta lotxatiago igual ezkenatoki gainean egoteko, baina hemen gurean pilo bat kantatzen da, afarietan edo ez dakirun kantatzen da, romerietan itzela da ez jendak nola dantzan egiten duen, orduan, agian ezkara horren exhibizionistak edo, ez, tablau batean egoteko, baina lotxatiak, ez dakit. Dizdirazank Bilboko udalak antolatu duen ekimena da. Gazteen artean sorkuntza sustatzeaz gain, euskara ikastetxeetatik atera eta aisialiarekin lotzea da helburua. Baina zelan moldatzen dira gure gazteak euskararekin? Ondo. Bueno, ondo, normal, eta horrela izan behar du, ez? Normala izatea ondo dago. Egoera normala bizi ez duen hizkuntza batean, ez? Edo.
Gaurko kastinean Aiora, Jokin eta Galder izan ditugu epaimaikide. Lan latza gaurkoan 3 laguneri egokitu zaiena. Finalera pasatzen dira, beraz, zorionak guztioi, egindako lanari esker, ikusten dugu oso zaila zela aukeraketa egitea, beraz, aukeraketa finalean izan beharko da. Guztia pasatzen zarete finalera, zorionak guztioi. Kriston momentu latzak pasatu ditugu. Biletik tiratzeko egon noiz, baina eskestot tileri topatu. Ez, moztu behar izan nun, Aiora kendu zian. Ez oso, egia esan oso erreza izan da. Pilo bat lan egin dute umeak eta, umeak, hori, gazteak. Eta oso gustura gaude gu ere. Lana pilo bat errazu egiten du, zeren eta ikuskizun bat ikusten duzunean, askoz errezagoa izaten da aukerak eta prozesua. Badagolako nondik atera, ez da? Egin dugu gure abestiko dantza eta apura mugitu, lokaleko lehiotiko abestia. Eta gura izan dugu publikoari espresatu zer sentitzen dugun abestia kantatzen dugunean. Eta hori, maitasuna adierazten dauelako zelan mutil batek eta neska batek gura dabe elkarrekin egon, baina ez dakiten nola edo. Eta martxasko daukalako. Lokaleko lehiotik ikusi zaitut berriz, fabriketako zirenek ez dute jorainik, zen polita gaur ere, begietan biloren nora zoazen, jakin nahi nuke. Gala handia apirilean izango da, egun horretarako sorpresa ugari espero direlarik. Guk dena dela espero ditugu sorpresa asko haien aldetik, bai. Bai, hor esan dieguna ez konformatzeko egindako lanarekin. Oso ondo dago, hilabete bat dute guzti hori hobetzeko, orduan, hor haien partetik ere sorpresa espero dugu. Zorionez, gu ez gara epaimaikide izango galan, zorionez diot guretzako oso zaila dalako, ez? Behin ezagututa eta jakinda zelako aurrerapenak egin dituzten, ja ez zara objektiboa.